Aurreko pilotaka da izan da Imarrena, baina eraman. Laskurainek, txokora Titinek. Laskurain, ezker sotamano, bikain. Osongi. Titin. Ezin bukatu. Hau tanto gorra goba. Osongi, Mendizabal. Larri baina barruan. Gaizto, hauen da golpea tiraziok eta barrun izan dut baino arrisku ez edo zilekoa jateko ere. Titinen bolea. Laskurain. Oztu Titinek. 83 pilotaka da, 84, tanto gorra doa, 702 denera. Laskurain leher egin da. Denak ere soberakin gabe. Ez da iritsi. Nekearen lanak dira horiek. Bere burua lurrera botatu gero Laskurainek leher egin da Soraluzeko atzelaria. Leher egin da txikituta ikusten zen, aurreko pilotaka da jo eta gero ere hor makurtuta eta ibili da. Leher egin da. Ongi prestatutako mutila, baina lan handiak. Une honetan bera da pilotakadarik gehien jota dagoena. 189. Bolak ilotzear dauzka, edo ilointzezkio goikoak edo baina oso larri dabil eta bere keino oso adierazgarria izan da. Era bat jota dago. 21 eta 17. Nerbiok eta pasatitunak eta danekeek eta dena lotua zitizkie. Belaunek eta belaunkozkorrak eta iztarrak eta dena. Gora, hasi nahi dizuet, Jaun Andreok. Gaur Binakako txapelketa nagusiaren finala eskaintzen ari gatzaizkizue, beno etzi izango da. Buruz buruko txapelketa nagusiaren aurkezpena. Eta ostiral gauean lehen partida. Oraindik ez dakigu ze partida izango den eskainiko dizuegun hori. Jokatuko den hori, baina eskainiko dizuegula bai. Eta zean urin izango garela ere bai. Orain Laskurain eseri eginda, igurtzi batzuk ematen dizkioten bitartean eta 3. epailea joan zaio. Ez daukala horregoterik esatera, baina Etxanizek esan dio, besteak pilota aldatzen ari diren bitartean. Etenaldiak agortu baitituzte. Ez daki ezer, bergatarrak. Bera ere txapeldun izana, Zeziagarekin bi txapelketa izan ziren urte hartan, urte haietako batean. Eta beste botileroa berriz, Roberto Garziariño. Maiz bigarrenarekin txapeldun izana, 81. Maiz da Retegirekin bat, Maiz eta Retegi dira Binaka txapelik gehien dutenak, Bosna. Retegik 42rekin irabazi zuen azkena, Maizek 41ekin eta Trezio Tarragemendi ardu 29rekin borrokan finalean beintza sartu da. Titinena gehiago harritzen gaitu, askoz ere mugatuagoa delako botez eta Binaka horrek asko balio duelako. Nola nahi ere ez da okexatzeko moduan gaur galduta ere. 2007an 1 partida baino gehiago jokatu. Lauterdiko txapelketa irabazi eta 2008 ere ez da gaizki hasi. Halere, Binakako txapela benetan zail jarri zaie. Falta zaizkien 5 jarraian egin beharko lituzkete Urdinek. Olaizolaren azken sakea izan da. Eraman Laskurainek
Eraso Laskurainek. Titini buruz gain pasatzera, behin eta berriz, eta hortxe bukatu da partida. Laskurainen eskuinka da, txapa bera kanpora joan da, 22 eta 17, asegartzeko pilotariak. Aimar Olaizola eta Oier Mendizabal, binakako txapeldun. Zoriona pareja. Arna sartu nahi dute lehen da bizi. Eta besarkatu beharrekoak, besarkatu. Ai. Zoriona Oier. Zerrik asko. Zuzenean joan zara Roberto García Ariñorena. Bai, nik uste ekipoa gehala ez, eta Aimarrek hartu behar du responsabilidad ni lagundu behar diot, baina Robertok zuzendariarekin izan behar da ez. Eta justoa. Partidu erdikalde horretan zenbat sufritu duzu? Sufritu batez ere, beraiek zaudelako dominatzen ez, eta nik ezin nion gendu, eta baina gero nik uste gure pelotakin eta gaina mentalizatuta lanea torri bat ginala eta laneako geundela, nik uste partidu aurrera teula ez. Beraien pilotak pixu handia hartzen zuen atzekalde horretan, asko ibiltzen zen, eusteko pilota zaila. Bai, eta hemen asko pexatzen du pelotak ez, baina kontentu. Eira Hernaniarrak, eta Añorrakoak, guztoa daude. Koldo, Aimarrekin. Txapela hau, nire lagun batzuk daudela kartelan, eta bientzako txapela ez. Inigo Albixu, Jurgien Boka, Ekaitz Agirre, Urtzi García, Txiribi, eta Añorratar eta Hernania guztiai ez. Eskerrik asko. Egin beharreko eskaintzak ere egin ditu. Añorgatarrak, Koldo, Aimarri bi galdera dida batean. Moztu beharrean gara, baina aurretik beste txapelduna ere harrapatu behar dugu. Lendabiziko aldiz binakako txapelduna. Horentxe, Aimar, zorionak. Aimar Olaizola. Zenbat sufritu behar den 22 iristeko? Nik uste, txapela irabazteko lan asko Aimarra do. Txapel guztik oso garestidia irabazteko, eta nik uste, azken ementze 3 lortut, eta nik uste oso gustoraz. Momentu txarra pasatu duzue? Nik uste, txapel bat irabaztea sekul ez da raxa. Berak, hasieran guongi hasia, gero momentu bat izan da, berak asmatu utenako ez dinen ibiliga, gero pilota aldatu du, eta hortik aurra nik uste gubiek egoeki jokatu, nire jokun gehiago sartu naiz, Askurain ere joko asko kargatu dio, eta gero aukera hon izan dune, tanto bukatzen saiatu ez. Bukatzeko norbaitek izango zuen, Aimarrek, hainbeste merezi zuen txapelau. Ez da jendeko izango zuen, nik uste, guk egin du txapelketakin, nik uste guke merezi ginula, ez? Hasi ginen bezala, nik uste jende gutxik pentsatzen guk irabaziko ginula, eta nik uste gure meritungatik irabaziko. Zorionak eta ondo ondozpatu. Bale, eskerrik asko. Zorionak bai, bi txapeldunei, Aimar Olaizola eta Oier Mendizabali, asegartzeko ordezkariek ere gustura hartu izango dute hau, 2003tik ez baitzuten binakako txapelketarik lortzen. Laskurain, 10 segundu, Laskurain ezin izan da, sufritu baina azkenean ezin iritsi 22. Pena bat, erakasko gokatu dabe, eta bukearan, nekia eta agertu dabe bai, eta kale batzuk enditxut, eta, pena bat, ez. Eskerrik asko, eta ospatu merezi duzu eta. Eskerrik asko. Altxaburu Aritz, txapelketa bikaina egin duketa. Lehiaketaren irabazlea zein den esan behar dugu, gaurko lanak amaitutzat eman aurretik. Gaurko 1000 euroak azpeitira doaz. Iñaki Arregi Albizurirentzat izango dira. Zorionak Iñaki. Behar ondaizula. Olaizolak 11 egin eta 2 galdu, Titinek 11 egin eta 1 galdu, Mendizabalek 1 egin eta 2 galdu, Laskurainek 2 egin eta 9 galdu azkenean. Eta gure aburuz izan da nun hautatu, baina gure aburuz hause izan da partidako tanturik onena. Final hau ikusi duten milaka horietan. Atera do, Triziotarra, gorri ere pasa. Aimarri baztertu gintzaio. Aritz Laskurainen eskuinka da. Gantxo luzea Titinek, Aimarrek ezker hormarantza, eta Titinek ezin goxoago utzi. Izan da, bai nun hautatu, baina hause izan da gure aburuz partidako tantorik onena.